Gaur bildu gara Stop Desahucios mugimenduarekin, asmoa daukagu baita ere kaleratzen inguruan gizartean mugitzen ari diren beste talde batzuekin ere egoteko. Uste dugulako gai hau momentu honetan jendartean dagoen problematika larrienetakoa dela, eta Martak esan duen bezala, Espainiaren aldetik datorkiguna gainera inposizio bidetik da lege bat benetan arazoa konpontzera ez datorrena, oraindik ere okerrago jarriko duena. Orduan batetik salatzea Espainiaren aldetik egingo den inposizio berri hau, eta Euskal Herria Bildutik gure enfoke politikoa gai honeri buruz da, hemendik Euskal Herritik behar ditugula tresnak gure esku, tresna juridikoak kasu honetan, etxebizitzaren lege justu bat egiteko, oraindik ere hiru herrialde hauetan ez daukagu 35 urte eta gero etxebizitza lege bat, eta benetan eskubide hori jende guztiaren eskuetan egon dadin berme legalik ez daukagu, hori izango da gure batalla politiko nagusia gai honen inguruan, baina bien bitartean ere soluzioak behar dira. Eta orduan beraiekin gaur partekatzen ari gara Euskal Herria Bildutik bai udaletan, baita ere kasunetan Gipuzkoako Foru Aldundian eta Gasteizko Legebiltzarrean planteatu izan ditugun ekimenak. Eta ekimen horietan lehentasuna da beti kontsumitzaileen edo kasu honetan herritarren euren etxe bizitza eukitzeko, ez jabegoan, baina etxe bizitza bat izateko eskubidea daukaten herritarren deretxo horiek mahai gainean jartzea, ez? Uste dugu elkarlana mugimendu sozialekin importantea izango dela aurrerantzean ere, eta behintzat Euskal Herria Bilduk klabe horrekin egingo du lan, eta beraiek esateko daukatena oso kontutan hartuta.